utzi altzazu bakean! Utzi altzazu bakean! Utzi altzazu bakean! Alderdi utzi bakean! Alderdi utzi bakean! Altzazukoa! Altzazu! Altzazukoa! Beste behin ere, elkartasun olatu batek blaitu egin gaitu. Horrek ez du arazoa desagertzen, baina une zailetan behar den laztan goxoa bilakatzen da. Ciudadanos, Vox eta Partido Popular alderdiek iragarri zuten bisitaldian gure herriarekiko beste eraso bat da. Gure ardura zehatza da, bihar etorriko diren hoiek hemendik baterakoan ahulagoak izatea. Horrengatik erabaki genuen erantzun herritarra, bateratua, zabala, duina eta bilatzen duten enfrentamenturik gabea ematea. Guzti honetatik, Altsasu gure herria indartua ateratzea da gure nahia eta desioa.